Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu antzekotasuna kubo eta polikuboetan. Hemen ikusten dugu jatorrizkoa kubo bat, ikusten dezute unitate bat du ertza kubo honek, eta alboan daukagu polikubo bat. Polikubo bat da kuboz osatutako egitura bat. Beraz, hemen ikusten dezutenez, kubo honek ertza edo aldea dauka 2 zentimetrokoa. Eta hemen betetzen da antzekotasuna bai perimetro, bai azalera eta bai volumenen artean, amaierakoa eta jatorrizkoaren artean. Beraz, perimetroa bukarako polikuboarena, zati hasierako kuboarena, izango da berdin antzekotasun arrazoia. Perimetroa esaten dugu adibidez aurpegi baten aldeen perimetroa. Azaleren artean gauza bera gertatzen da. Amaierako gorputzaren azalera, da polikubonen azalera, zati hasierako polikuboaren arteko zatiketa, hau da kuboaren arteko zatiketa, izango da antzekotasun arrazoia berbi beti. Eta volumenarekin gauza bera gertatzen da. Amaierako gorputzaren edo polikubo honen volumena eta jatorrizko kuboaren volumenen arteko zatiketa izango da antzekotasun arrazoia ber 3. Hemen ikusten dugu, adibidez perimetroaren kasuan, daukagu bukaerako egitura honen edo gorputzaren perimetroaren alde baten, aurpegi baten aldeen perimetroa izango da 2 gehi 2 gehi 2 gehi 2, 8 unitate. Eta hasierako kuboaren perimetroa, hau da aurpegi honen perimetroa, izango da 4 unitate. 1 gehi 1 gehi 1 aldeen batura, bai? Beraz, 8 unitate zati 4 unitate, izango da berdin 2. Hori da antzekotasun arrazoia. Horrek zer esan nahi du? Kubo hau eta polikubo hau direla antzekoak. Eta bi honek esan nahi du, honen perimetroa, aurpegi baten perimetro izango da, honen bikoitza. Azaleren artean, egingo dugu gauza bera. Amaierako azalera polikubo honetan. Ikusten dezutenez, esaten dugunean amaierako azalera esan nahi du zenbat aurpegi dituen, zenbat aurpegi txiki dituen polikubo honek. Ikusten dezute alde honetan ditugu 4 aurpegi, beste honetan 4 aurpegi. Eta nola polikubo honek dauzka 6 aurpegi handi, izango da 6 aurpegi handi, bider aurpegi handi bakoitza ditu 4 aurpegi txiki, beraz 6 bider 4, 24 unitate karratu ditu. Eta kubo honek ditu aldiz 6 aurpegi txiki. Beraz, 6 unitate karratu. Beti galdetu behar dugu zenbat aurpegi dituen gorputz bakoitzak, bai? Azalerekin jokatzen dugunean. Beraz, 24 zati 6 da 4. Eta 4 badakigu dela 2 ber 2. Hau da, antzekotasun arrazoia atera duguna den ber 2. 2 ber 2 kasu horretan. Zer esan nahi du 4 zenbaki honek? Kubo txikiko margotutako 6 aurpegik 4 aldiz margotuz, kubo handiko aurpegi guztiak marraztu egiten ditugula. Hemen ikusten zute ere bai jartzen unitate karratu, edo unitate. Ez dugu jarri behar neurketa zehatza hemen. Beraz, simplifikatu egiten direlako ja u hauek.
bai? Kasu berean volumenekin. Hau da, zein da amaierako volumena polikubo honetan? Galdetu behar dugu zenbat kubo txiki sartzen dira polikubo honetan. Ikusten duzutenez, hemen hau da kubo bat, eta hemen ikusten dugunez, polikubo honetan sartzen dira ilarako 4 polikubo, 4 kubotxo, hau da, 4. Eta 4, beraz, polikubo honetan sartzen dira 8 kubotxo. Beraz, 8 unitate kubiko. Zati jatorrizkoaren volumena. Hau da, hemen da kubo bakarra, kubotxo bakarra. Beraz, bat unitate karratu. Simplifikatzen badugu 8 zati bat da 8. Hori da 2 berriru. Hau da, antzekotasuna 2, atera duguna, ber-iru. Hau da, R ber-iru. Zer esan nahi du zenbaki honek? 8 kubo txikien volumena sartzen dela polikubo honetan. Hauetako 8 sartzen dira hemen. Bai? Beraz, ikusten dezut hemen, 24 zati 6 da 2 ber-2, kasu berean, aurki ditzakegu zenbat aurpegi dituen polikubo honek, oinarritzat hartuta kubo honen aurpegi kopurua. Hau da, 24 berdin, 6 bider antzekotasuna ber-2. 2 ber-2, 24. Volumenekin gauza bera gertatzen da. Hau da, hau oinarritzat hartuz, lortu genezake antzeko kubo honen, polikubo honen volumena. Nola? Oinarritzat hartuta kubotxo hau. Hau da, 8 izango da berdin, kubo kopurua jatorrizkoan bider antzekotasuna ber-iru. 2 ber-iru. Kasu honetan emango lituzke 8 kubotxo. Hemen jartzen du aurpegi, baina dira kubotxo. Bale? Hau da, antzekotasuna kubo eta polikuboetan horri buruz jakin behar dezutena.